gardi on guztioi ordengo maiatzaren lehena ezoiko modu batean ospatzen ari gara ezoikoa moduei dagokionez baina ez mamiari dagokionez gaurkoa ere langile rotasuna aldarrikatzeko egun bat izango delako eta hemendik besarkada internazionalista bat besarkada iraltzaile bat bueltan bidaltzen diogu kubako langileriari Eta lehenik eta behin, gogoitarako segundu batzuk hartzea eskatzen dizuet. Gutako bakoitzak, zenolako bizipenak, zenolako sentipenak, izan dituen konfinamentu egoera honetan, aztertzeko eskatzen dizuet. Eta jarri pentsatzen, gu nola sentitzen garen, eta zer izango dan, hogeita marrurte baino gehiago espetxean egotea. Lau pertsonak, hilabete hontan bertan, egin dituzte, hogeita urte baino gehiago espetxean. Eta berrogeita tamairu dira, egogei urte baino gehi ospetxean daramakiten presoak. Salatzekoa da bizitzen ari diren egoera. Salatzekoa beraien familien gandik urrun, eta bizitari gabe eramaten ari direla konfinamendu egoera hau. Guk maite ditugulako etxean eta bizirik nahi ditugu eta horren alde egiten jarraituko dugu. Bestetik ere, gaurkoan gogoan izan nahi ditugu beraien erasotzaileekin konfinamendua etxean pasatu behar duten emakume horiek. Eta gaurkoan, egoeraz, testuinguruaz, e, bi gogoeta egin nahi ditugu. Lehenengoa, e, aipatzen duguna da, krisi honetatik, hasieratik esan duguna. Bizitzen ari garena, osasun krisia baino askoz gehiago dela, sistema bera dela krisian dagoena sistema dela gaixo dagoena. Zaintza krisia, krisi ekologikoa, krisi soziala, guzti horiek bilatzen dira sistemaren krisiaren baitan. Indarrean dagoen, eredu kapitalista, heteropatriarkala eta ekozida honek ezinezkoa bilakatzen du bizitza duina. Gogoratu bar dugu, urte hasiera hau oso latza izaten ari dara langilontzat. Osolatza, dagoeneko hogeita behatzi direlako bereien bizia lanean utzi behar izan duten langileak eta bi gehiago desagertuak daudenak. Guztiz onarte zina den egoera. Bestetik ere, esaten duguna da, ikusten ari dela krisi honetan zehar zer den benetan ezinbestekoa zeintzu diren ezinbesteko lan bizitza sostengatzeko. Kasu gehienetan, emakumeok betetzen ditugu lanak. Inolako, aitortza politikorik, ekonomikorik edo soziali gabe. Baina bai, guk aitortzen ditugu lan horiek. Guk eskertzen ditugu lan horiek. Eta txalotu ere bai, txalotzen ditugu langile horiek. Baina baita ere, esaten dugu, txaloetatik aratago joan nahi dugula. Txaloetatik aratago beraien bizi baldintzak borrokatzen jarraituko degula. Eta bestetik, testu inguruaz egiten dugun irakurketa honetan, arreta jarri nahi dugu, pandemia egoera hau, nola baliatzen ari den berriro ere kapital bizitza talka horretan sakontzeko. Konfinamendu ere du hau, kapitalaren, enpresandien, interesen arabera diseinatua izan delako. Hartzen ari diren erabakietan, pertsona eta osasuna erdigunean ez daudelako. Eta horrek, guztioi, herritarroi, konfinamentu gogor bat pairatzera eraman gaitu. Era berean ere, pandemiagoera hau, baliatzen ari da estatuen aldetik, zentralizazioaren aldeko apustoa egiteko, militarizazioan sakontzeko, kontrol soziala areagotzeko. Ikusten ari gara, askatasun individualak urratuak ditugula, eta baita eskubide zibil eta sozialak eta politikoak ere. Horren adibide, gaurkoan kalera ateratzea erabaki dugula, mobilizazio ibiltariak planteatu ditugula gaurkorako, eta salatu behar dugu Nafarroan izan dugun debekua. Sistemak, balkoietan, nahi gaitu hotzan, nahi gaitu isilik, nahi gaitu eta guk, esaten duguna da, gaur ezpada bihar kalera aterako garela. Kalera aterako garela hori bai beti ere segurtasun neurri guztiak Beteta. Las consecuencias económicas y sociales de esta crisis están siendo y van a seguir siendo brutales. El capital ya se está preparando para la siguiente fase, pero nosotros y nosotras también, la clase trabajadora también se está preparando para la siguiente fase, porque la correlación de fuerzas será la que marque el escenario que se avecina. Y nosotros y nosotras estamos dispuestos a disputar ese escenario. Vamos a disputar el poder al capital en todos los frentes. Lo vamos a hacer en las empresas, lo vamos a hacer en la calle y lo vamos a hacer en las instituciones. Porque ahora es el momento, porque a lo largo de esta crisis se han caído varios de los dogmas neoliberales. A lo largo de esta crisis se ha hecho patente que este modelo es insostenible. Y eso nos abre una ventana de oportunidad. Claro que queremos otra normalidad, claro que sí, queremos una normalidad que rompa con la norma establecida, no queremos volver a la normalidad capitalista, no queremos una normalidad que impida una vida digna y que destruya el planeta. Por eso decimos que urge transitar hacia otro modelo económico y social, urge iniciar una transición ecofeminista para poner la sostenibilidad de la vida en el centro. Ya ha llegado el momento de poner fin a este ciclo de acumulación y de riqueza capitalista. Y eso nos lleva a tener que hablar en términos de reparto de la riqueza. Es hora de empezar a hablar de otra política fiscal. Una política fiscal que recaude más y que lo haga de forma más progresiva. Para ello hay que cambiar la orientación de la política fiscal actual. Y además... es urgente, es necesario establecer un nuevo impuesto, un impuesto que grave más a las rentas del capital. Esaten dugu, argi dugu, garaiz zaiak bizi ditugula langileok eta garaiz zaiak etorriko zaizkigula, kostiente gara horretaz. Baina era berean ere, aukeraz beteriko momentu bat dela uste dugu. Era berean ere, langileon indarretan sinisteko unea dela uste dugu langileon indarrarekin mundua eraldatu dezakegulako. Gaurdanik, ekin behar diogu, eredu berri baterako bideari. Gaurdanik, trantsizio ekofeministari. Orain da momentua bide horri ekiteko. Orain da momentua, geroz eta jende gehiagok ikusten duelako, gehiengo zabal batek ikusten duelako, lan eta bizi bermatu behartzaiela herritar horori gehiengo zabal batek ikusten duelako sektore publiko indartsu bat behar dugula, osasun sistema publiko indartsua izango duena. Orain da momentua gehiengo zabal batek argi duelako zaintza ere hau aldatu behar dela, zaintza lanak aitortu behar direla eta berrantolatu behar direla. Orain da momentua baita ere, geroz eta gehiago garelako, krisi klimatikoari aurre egiteko, Gaur egun indarrean dagoen, produzio eta kontsumo eredu hau zalantzan, hauzitan jarri behar dela pentsatzen dugunok. Ekonomia lokalaren aldeko apustua eginez. Energia burujabetzaren edo ta helikadura burujabetzaren alde eginez. Eta hori, bide hori, hemen eta Euskal Herrian egin behar dugu. Hemen egin behar dugu bizitza erdigunean jartzeko eredu berri baten aldeko borroka. Herri burujabetzaren bidetik eta beti ere Euskal Herrepublika sozialista eta feminista hortzimugan. Krisionek utzi duen beste irakasgaietako bat oso argia delako. Estatuak beharrezkoak dira. Orain berriro ere, inoiz baino, nabariago gelditu da hori. Eraldaketa sozialaren aldeko bideo horretan, labetik indarrak metatzearen aldeko apustua egin izan dugu. Bide hori ez dugu bakarrik egin nahi. Euskal Herrian, gehiengo sindikal eta soziala gara, bide horretan sinisten dagunak. Guk beti egin dugu konfluentzien alde, eta hori da gaur Ipar Euskal Herrian ere erakusten ari garena. Hori da bidea eta horretan sinesten dugu. Gogoratu behar dugu Euskal Herrian mobilizazio sozial urte garrantzitsuak izan zirela, mobilizazio sindikal urte garrantzitsuak izan zirela, eta urtarri jean, greba orokor batean e, amaitu genuela. Urtarrilean ofentsibara planteatu genuen greba orokorra, bizitza duinaren aldeko greba orokorra. Eta krisi honetan zehar ere Euskal Herriak erakutsi du zaintza sare herritarra kantolatzeko gaitasuna duela. Krisi honetan zehar ere konfluentzia horretan karta sozialean erakutsi dugu gaitasuna dugula proposamen eraldatzaileak egiteko. Eta hori da gure ustetan jarraitu beharreko bidea. Karril horretatik, bide ofentsibo horretatik ez gaitu ze aterako. Langileon indarretan sinisteko momentua da, langilok eraldatu dezakegulako mundua. Jarraitu dezagun, proposamenak egiten eta proposamen hori borrokatzen kalean, lantokietan eta instituzioetan. Gora maiatzaren lehena! Gora langileon borroka! Gora lab!